Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurko platera, manabar purea eta langostino edo tarraizkarekin egin behar dugu. Ikusiko duzuen bezalaxe, ikusiko duzuen zen olako ikutu berezia ematen dio langostinoak lekale guztiari eta batez ere manabarrai. Elikadura eta nekazaritza erakundea FAOren arabera dieta jasangarriak giza baliabideen eta baliagai naturalen erabilera optimizatzen du. Gaur prestatu behar dugu manabar purea langostinoekin, bai? Orden hortarako lehenik egin dugu manabarra alde batetik, eta hortarako beharko dugu manabarra, nik urean jarri dut pixka bat beratzeko, aisago egosteko, gero behar dugu tipula, baratxurie, gatza eta olioa. Orden, lehenik batuko dugu egoste manabarra. Hau, errezeta bere egiten alduzue, egin duzu manabar normal batekin sobratzen zaizunakin, igual ez da llegatzen lau razion izateko, baina egiten alduzuna da pixka bat prestatu diferente, pureatu eta horrela tratzen da razio gehiago. Suan jarriko dugu. Olio txurrustada bat botako diogu. Eta baita ere gatza. Hemen dugu ja manabar egosia. Bi modutara aurkezten aldugu platera. Hau da, ur gutxikin egiten aldugu humus bat bezala. Orden, hogi xigortuan jarri eta pasta bat bezala gelditzen da. Edo behit bezenaz, ur gehiagokin erabiliz, limoizukoa pixka bat gehiago erabiliz eta ura pixka batekin, pixka bat pure bezala. Orden, lehenik hau birrindiko dugu. Horai limoizukoa eman behar dugu.
gehiago. Nahikoa du, horren ez dugu botako gehiago. Orain, bi baratxuri. Eta ere berrinduko dugu. Azukre pikin bat, piperrautza pixka bat, eta jarriz ere olio xurrusta bat, eta listo, hau ja prest dugu. Eta orain egin dugune da, hori, langostinoak edo otarrainskak frijitu, baratxurian eta antxoa batekin, bai? Eta xuritzen dugu. Banabarra, lekalek berezko eran ez dute glutenik. Gluten ez duten elikagaiak aproposak dira, glutenarekiko intolerantzia duten personendako. Baltzenekien baztain orain dela urte batzuk arte, artolandaz betea zegoela eta artolanda hoietan, Banabarra, artoa eta arbia batera hazten zirela. Bai. Behar dugune da, gure baratxuria txikitu, frijitzen jartzeko gure otarrainskak. Horrela. Hauek. Horrela moztuko dugu. Horrela batetik. Eta antxoa, oligoan dagoen antxoa ere txikituko dugu, baratxurikin batera frijitzeko. Horren ja, sartainera. Henek nahi dugu pixket baratxuria.
Bale, antxoa gehitzen dugu, baratxuriari. Eta langostina. Zumo de limón. Zumo de limón, eta piperretxo. Ai, mastica el zumo de limón. Un vaso. Vale. Limoi zukua gehitzen diogu. Pizka bat, Eta piper beltza ere. Hau izango da, gure manabar purean jarriko dugun, otarrainska. Bueno, hemen dugu gure purea. Orain langostinoa gehituko dugu. Horrela. Orain prestatuko dugu olioa eta piper hautsa, hori, gorrilla, gainetik patzeko. Hau horrendako. Eta tostada batean ebalme dugu zerbitzatu, humus bat bezala, horrela izan daik. Horrela. Bai, bale. Botatzen dugu olio pixka bat. Pipermine zuen gustokoa duzuena, hau ezpeletakoa da. Eta zuen gustora, Pixka bat. Eta gainetik bota, pikin bat, eta hemen, ere bai. Manabar purea otarrainskakin prestatu dugu, plater harina, gozoa, zaporetsua eta bi modu desberdinetan jaten alduzuen platera da. Hau da, edo ogia humus bat bezala ogi xigortu batean, edo kutsara batekin. Banabar pure otarrainskekin osagaiak. Banabarrak egiteko 200 gramo banabar, tipula laurden bat, 2 baratxuri zizter, olio turrusta, gatza. Purea egiteko 2 limoien ura, 2 baratxuri zizter, azukre pixka bat, gatza, olio turrusta. Otarrainskak prestatzeko 2 otarrainska, 2 baratxuri zizter bat, antxoa oliba olioetan, kollaratxoka da limoi ura, piper beltza, eta mailara ateratzekoan olioa eta piper hautsa.